Zirkuito digital bat daukagu hemen NMOS teknologiarekin. NMOS teknologiak erabiltzen ditu MOSFET transistoreak eta erresistentziak. Gero badaukagu CMOS teknologia erabiltzen dituela NMOS transistoreak eta PMOS transistoreak. Kasu honetan NMOS izango zen erresistentziekin. Eta eskatzen digute irterako tentsioa edo emaitza edo balio digitala kalkulatzea sarreren arabera. Guk egin behar duguna da, kombinazio guztientzat kalkulatu behar dugu irterako tensioa eta digitalki ikusi behar dugu ze balio izango zuen. Ados, orduen, ariketa hauetan ere garrantzitsua izan behar da, orain arteko ariketetan azetasun gunea izan da gehien atera dena, kasu honetan aplikazio digitaletan ideia da transistoreak edo moztuta edo gune ohmikoan izatea. Beraz, azetasun guneak ez dauka zentzurik probatzea zeren gune ohmikoa erabiltzen dute. Etengailu beste daudelako funtzionatzen. Edo itxita edo irekita, bale? Erresistentzia gune ohmikoko erresistentzia txikio hori erabilez. Bueno, venga, hasi gaitezen. Orduan, ideia esan bezala izan behar da, sarrerako V1 eta V2 tensio guztien, kombinazio guztien arabera, ikustea zirkuituak nola funtzionatzen duen. Hau da, bueno, bai, itxoin, demagune sarrera digitalki A dela, hau digitalki B dela, ordene, kombinazio digital guztiak izango ziren A eta B arabera izatea. B zakar hori, edo 0, edo 0, 0, edo 0, bat, bat, 0, edo bat, bat. Kombinazio guztiak hauixek izango ziren. Eta tensio bezala, V bat eta V2, sartzen digunean 0, 0, bagabitza sartzen 0 voltio eta 0 voltio. 0 bat sartzen digunean, sartu beharko dugu 0 voltio hemen, eta hemen 5 voltio. Bat 0 sartzen digunean, 5 voltio hemen, eta 0 voltio hemen, eta bat sartzen digunean, 5 voltio eta 5 voltio. Vale, orduen, kalkulatu behar duguna da VO. VO zen baden, tensio bezala, eta irtera bezala, digitalki ikusi dezagun ze balio izan dezaken. Vale, orduen, egia taula bezala hau izango zen, balio digitalekin eta balio tensio balioekin. Vale, orduen, ibara, hori jarriko dut. Ia txukunago. Ateratzen zaidan. Vale, hor txartuen. Venga, ja. Demagun sartzen dugula hemen. 0 voltio eta 0 voltio. Begira. Bi muturroiek G muturrak dira. Transistorioien G muturrak. Hauek 0 sartzen baldin baditugu, VGS izan behar da 0, biak moztuta egon behar dira. Orduen, 0, 0. Bai, sartzen dugunean, 0, 0 sartzen dugunean, daukagun zirkuito izango zen, goiko erresistentzia hemen, hemen 5 voltio, hemen RD, 20 kilomiokoa, hemen izan behar dugu transistore hau moztuta, horrela egon behar da, lurrera konektatuta, beste hau hemen ere moztuta, lurrera konektatuta, eta honen mutur hau 0 voltiotara, honen G mutura 0 voltiotara, G eta G. Orduen, transistora horrela egon behar da. Orduen, zer tensio daukago hemen irteeran? Pues begira, hemen intensitaterik ez da pasatzen ziren, ez dauka pasadirik, transistoreak moztuta daude, intensitaterik ez dagoenez, hemen ez da erortzen tensio, hemen 5 voltio izan behar ditugu. 5 voltio, beraz, 0 eta 0 digitalak daukagunean, 0 eta 0 voltio ditugunean, irterako tensio izan behar da. 5 voltio, hau ulertu behar dela, bat logiko bezala. Ados, venga, ja. Sartu duzagun orain, 0 eta bat logikoa, edo eta 0 voltio hemen eta 5 voltio hemen. Ia hemen, 0 voltio sartzen badegu, hau irekita egon behar da. VGS moztuta transistori. Berriz, 5 voltio sartzen baldin badugu, zirkuito honen bere elikaduraren tensioa gabitza sartzen hemen, eta hau gune ohmikoan egon da. Hau ez da egon behar, itxun segunduak. Ja, nengoen esaten, hemen B muturan sartzen baldin baditugu 5 voltio VGS oso alto izan behar da, elikaduraren mailakoa, hemen intensitate alto izan behar da, hemen D muturan tensio asko hori behar da, beraz, VDS txikia izan behar da konparatuta VGS-arekin. Beraz, gune ohmikoan egon behar da, aplikazio digital hauetan. Orduen hau, egon behar da, erresistentzia bat bezala, orduan marraztu berzagun eredua, ja, hemen izan behar dugu elikadura, 5 voltio, hemen RD, eta hemen ezkerrean sartzen baldin badegu 0 voltio, hau egon behar da irekita, G hau hemen 0 voltio sartzen dugulako, hau lurrera, eta 5 voltio sartzen baldin baditugu B muturran, B edo bigarren transistor horretan, esan bezala egon behar da gune ohmikoan erresistentzia bat bezala, RDS, eta bere G muturra hemen 5 voltiotara dagolako. Orduen ez zirkuita hau izango zen, eta irterako tensioa kalkulatu beharko dugu. Ia, kalkulatu ezagun gune ohmikoko erresistentzia dala bat zatika bider VGS ken VTH. VTH ematen digute, beraz hau izan behar bat zati K ematen digutela 0,2 miliamper
zati voltio berbi, barkatu, bider, VGS da bost, ken VTH 0,8, eta hau ateratzen da, 1180 ohmio. Resistentzia hau balio hau dauka. Beraz, behiratzazue orain UBO kalkulatzeko. Zer daukagu hemen? Hemen daukagun intensitate guztia, hemen joan behar da. Hau da, tensio zatitzaile bat daukagu berriz, bi resistentzia serien, eta erdiko tensioa kalkulatu beharko dugu. Beraz, aplikatu ezagun hemen betikoa, ez daukagu, kirtxoketa egin beharrik. Hemen, balioa da, bost, bider, azpiko erresistentzia, zati bien batura. 20.000, gehi, 1180. Hau izango zen balioa, eta bateratzen da, 0,28 voltio. Beraz, VO irteera egoera honetan, 5 voltio sartzen dugunean mutur batean, 0,28 voltio daukagu. Orduen, logikoki nola ulertzen da hau? 0 eta 5 tarteko tarte bat baldima daukagu, 0 baldima da 0 logikoa, 5 bat logikoa, 0,28 oraindik 0 logiko bat bezala ulertu dezakegu. Ados, venga, ja. Horein sartzen baldima dugu hemen, bat eta 0, hemen 5 voltio. Eta hemen 0, hau egon behar da gune ohmikoan, hau egon behar da irekita, eta izan behar dugun zirkuitoa da erresistentzia hemen beharrean. Eta aztertzen da berdin. Beraz, egoera edo emaitza berdina atera behar zaigu. Intensitatea hemen diongo da, hemen beharrean, 0 logiko bat bezala. Eta horrein, ikusi dezagun, biek 5 voltio direnean. Biek bat logikoa direnean, biek egon behar dira gune ohmikoan, beraz, aztertu beharko dugun zirkuito osoa izango zen hauxe. Elikadura, RD, 20 kilomiokoa, ezkerreko A transistorea egon behar da gune ohmikoan, bere G muturra 5 voltiota dagolako, eta beste hau ere, egon behar da gune ohmikoan, bere G muturra ere 5 voltiota dagolako. Hain, aztertu beharko dugun zirkuita VO kalkulatzeko hau izango zen. Bi transistore hauen RDS balioak hau izan behar da. Beraz, zirkuito honetan izan behar ditugu bi hauek paraleloan. Beraien emaitza osoa baliokide resistentzia izan behar da hauen erdia, eta VO berez tensio zatitzailea. Orduan zuzenean jarri dezakegu tensio zatitzailearen formula erabili dela. Elikadura, bider, azpiko erresistentzia, bi hauen paraleloa dela hau zati bi, zati bien batura, 20 kilomio, gehi 1180 zati bi. Eta hau ateratzen da, honen erdia. 0,24 voltio. Beraz, biak 5 voltio daudenean, irtenan 0,14 voltio ditugula, 0 logiko bat bezala ulertzen dela. Eta eraiketa logiko hau zein da? Sarrera hauekin irtera baldima daukagu, hau da nor bat. Ez ba? Hor bat egiten du 0 eta denak bat. Hau da nor eraiketa bat. NMOS teknologiarekin.